Desberdina baina ondo. Esan da bolita, bai. Erabat ezberdin, bueno, erabat ez dakit, baina bai, aldatu da metodoa da modua bai. Euskal presoak, etxera! Dispertsio naiz eta bizkanaka bukatzen egiak, oraindik dauzkagu preso batzuk Euskal Herritik eta kanpo, eta uste dut ekitaldi hauek beharrezko diela, bai. Bai, beti, bihar da ondino. Urtien baten edo gehi zaute? Gehiagoten, betiko egin behar da. Bueno, hau egin behar da, eta beharra dago egiteko, eta pentsatzen dut, beharra hori dagoen bitartean, denok elkartu behar geha hemen, eta dena eman behar dugu. Lehen denak etxerak hartzeko, eta denak aske izateko, alba da egun batean. Pentsatu dugu, baina azkenean ez. Azkenean ez. Tamalez erre egiten dut, oseak... Pipak erre... Baina ez. Pipak entitut ekarri horten ez. Pipa, Ze pipa, ez da, ze pipa! Pistolea.